zuzen-zuzenean eta geure ingurunean, jarduketa eredu berdea eta ingurumenaren arloko jokabide eredugarria ezagutu nahi baditugu, bide laburrenak Vitoria Gasteizera eramango gaitu. Izan ere, Euskal Hiriburua Europako Hiriburu Berde aukeratu zuten 2012 urtean. Horretarako gainera, Europako Batzordeak azterketa xea egiten du hain aitorpen preziatua esleitu baino lehen. Arabako hiriburua eredugarria da, hiru hamarkada baino gehiago daramatzalako, ingurumena errespetatzen duten proposamenak eta ekimenak garatzen. Urteen joan etorrian, garapen jasangarrirako politikekin hartutako konpromiso horri eutsi dionez, inorentzat ez da harrigarria izango Vitoria Gasteiz jasangarritasunaren aldeko politiken plangintzarako eta betearazpenerako eredua izatea. Hain zuzen ere, tokiko ekintza planaren kalitatea eta lortutako betearazpen maila dira horren adierazgarri. Este plan se sustenta y se acompaña de una potente planificación estratégica y sectorial cuyo desarrollo permite nuestro avance hacia la sostenibilidad. Un 56% de las 228 acciones previstas en el plan de acción estaban ya ejecutadas en 2013, un año antes de su conclusión. Más de 80 técnicos de prácticamente todos los departamentos, organismos y empresas municipales participan cada año en la evaluación de este plan. Herritarrek badute aurrerakuntza horiek balioesterik. Ia 250.000 biztanle dituen Vitoria Gasteizek, 15 urte baino gehiago daramatzalako tokiko jasangarritasunaren adierazleak kalkulatzen. 100 adierazle dira, gutxi gora bera, eta euren bilakaera buletinetan naiz udalaren weborrian argitaratzen dira besteak beste. Jasangarritasunari begira, hiri antolamentuko plan orokorrean egindako berrikuspenarekin batera, era guztietako ingurumen plan sektorialak ere garatzen dira, mugikortasuna eta eremu publikoa, hondakinen kudeaketa, airearen kalitatearen hobekuntza, urreskariaren kudeaketa, klima aldaketaren aurkako borroka, biodibertsitatea, azpiegitura berdeak, baita plan sozioekonomikoak ere, enplegu, prestakuntza, berdintasun, gazteria, euskara, arloko planak. Guzti-guztiak udalekintza bultzatzen duen euskarria dira, eta haiei esker, tokiko jasangarritasunaren abanguardia Europarrean jarraitzen du Vitoria Gasteizek.